Bat, ondoan den zilindroaren patroia eraiki. Bi, zilindroaren volumena kalkulatu. Bi oinarriak, bi disko. Saihetxeko azalera lauki zuzen bat da. Aberen distantzia zirkuluaren perimetroa da. Kalkulatzeko bi bider pi bider erradioa. Bi bider pi bider bi zentimetro, lau pi, 12,60 zentimetro gutxi gora bera. Altuera AD, 4 zentimetro. Zilindroaren volumena B deitzen dut. B berdin oinarriaren azalera bider altuera. Pi bider bi zentimetro bider bi zentimetro bider altuera. Pi bider lau zentimetro karratu bider lau zentimetro. Pi bider 16 zentimetro kubiko volumenaren balio zehatza. 50,3 zentimetro kubiko volumenaren balio hurbila.